Kaixo, Clara. Joder, nor zara? Kandida naz, zure liburuko Andrea. 60 urte inguruko emakume bat, errekurtsorik gabe, etorkizunik gabe, familiarik gabe. Ai, bola, hostia. Irakurleak ez dauka inolako arazorik engainatua izateko. Azkenean Kandida aurkitu nuen. Gau euritsu batean. Zu hemen bizitzen geratzea nahi dudala. Baina zergatik? Ez dakit nola esan etxetik joateko. Ez da ideia ona etxetik bidaltzea. Nor zarela, uste duzu, Virginia Woolf. Adefesio maletxo. Atera zure kaka guztia. Kontatu egia. Clara hori, guri kontatu digutena, zeu zara benetan, ala bakarrik zure novelako pertsonaia. Zer gertauko da nifaz? Manola, ni ez naiz zigarlea. No te necesito. Es un acto de caridad para ganarte el cielo. Ez zait importa pelikulako gaiztoa izatea, pelikula ona bada. Neure etxearen jabe izango naiz. La vivienda es un derecho. No, que entren. No, socorro. Ja, ez naiz. Kandi.